Eta aipatu bezala, larunbat honetan bertan sortzenek eskola publikoen, Iruñerriako eskola publikoen topaketa ospatuko du autobus geltoki zaharrean, eta honen inguruan hitz egitera etorri zaigu Sergio Iribarren, Nafarroako sortzeneko koordinatzailea. Arratsaldeon, Sergio? Bai, arratsaldeon. Autobus geltoki zaharrean, aipatu dut, ezta? Aldaketa egon delako. Bai. Bai, hasieran gotorlekoan plantatzen genuen, euri arriskoak direla eta... Bai, ohituak gaude, ez? Bai. Udaberri honetan... Eta eskerrak daudela, olain, geltoki zaharra ere, leku polita dela, olako topaketak egiteko. Zabala eta jendea jasotzeko ongi, ezta? Bai, eta familia giroa ere, hor urte osoan, aur parke bat dagoen ez ere, hor familiak elkartzen dira, horan jendeak ezagutzen du lekua, eta, azokak ere antolatzen dira, eta, songi dago. Bueno, gutxienez izan duzu aukera, ezta? Bai, berri bat eukitzeko. Bai, hori eskertu nahi dugu, Iruñeko udalaren laguntza, hor, kurtso hasieratik, plantatu genien ideia, Iruñeko eskolen topaketaren ideia, eta, bai, gotorleko erabiltzeko, eta kasu honetan azken momentuko aldaketa eman dugunean, bai, hor, errestu digu bidea, udalak orduan, bai, eskerrak ematea. Aipatu duzue, sortzenetik, ez dela beste urtetan egin ohi den festa handia edo, ez? Izan behar dela pixkat elkarretaratze xumeagoa aurtengoa, ez? Bai, pixka bat, gehiagola etxeari begira, elkarteari begira, hor gure elkartean, bai guraso elkartek elkartzen ditugu edo, barna ibiltzen ditugu, baita ere irakasleak, eta hor langileak ere, hor eskolak, eta Nafarroako zenbait eskolak ere direlako eskola osoa sortzeneko bazkideak. Orduan, bai, pasain urtean, 20. edizioa ospatu genuen, jai nazional horren 20. edizioa Sarrigurenen, orain dela 2 urte uarten, eta alde batetik, kontu ezberdinak elkartu dira, hor pixkat aldaketa hau emateko, bai uarten eta Sarriguren, gure jaia, hor lehentakoneran ospatzen zen, jai horrek beste dimensio handiegie, hartua zuela, orduan, ez beldurra baizik eta batzutan ere, esaten genuen, zertarako ari gara antolatzen, zertarako eta norentzat ere, hasiera batean, takonena hasi zirenean, pixkat aurtengo helburuarekin elkartu ziren, eredua zabaltzen hasi zela ere gara joietan, orain dela 20 urte, geroz eta eskola gehiagotan ari zen zabaltzen, eskola publikoetan, eta gogo hori zegoen, pixkat egun batean familia horiek elkartu, irakasle horiek elkartu, eta eskola, hezkuntza komunitate hori elkartu, eta pixka bat, beraien lanaren garrantzia azpimarratzea, eta hori da nahi duguna, alde batetik, eredua, gaur egun Iruñerrian sendoa da, sendatu, oso normalizatua dago, finkatua dago, orduan, pixka bat eredua, komunitate horri begira jarri, pixka bat ere, bere lanak, egiten duten lanaren garrantzia azpimarratzea, eta gero ere eskertzea ere, gero komentatuko dugu pixka bat egitaragoan, baina eskertzak italdi bat egin nahi dugu, eta lanean ari diren egunero guraso elkartetan, eta pixka dinamika horietan, baina elkartu zen pixka bat hori, alde batetik jaiaren dimensioarea handiegia iruditzen zitzaigula, eta gogoa geneukan pixka bat ere, gure etxeari begira, elkarteari begira jartzeko, deredoaren komunitateari begira jartzeko, eta beste alde batetik ja, Iruñerriko eskola guztiek antolatua zutela jai hori, orduan, urtero eskola batek antolatzen zuen, pasanutan Sarrigurenek antolatu zuen, eta ja, justo hori, aurre ikusten genuenan Sarriguren izango zela azkena, eren, sortzenko beste bazkidek ere, kasu honetan, Gipuzko aldekoak ere, altxatu zuten pixkatezkoa, igual guk antolatu dezakegu, orduan, kasu honetan, eta komentatuko dugu, hor datorren aste 22an, hor ospatuko da Hernanin, orain arte, hemen ospatu zen, dimensio nazionalagoa zuen jai hori, eta kasu honetan, Hernanin ospatuko dute, eta, pixkat aldaketa hori da, 14an hemen Iruñerriko eskola topaketan, antolatzen ditu guretzat, etxeari begira, ez nuena hainbeste bombo mediatikoa izango, eta 22ko aldiz bai, Hernanin beste dimensio batekin. Zikloa itxi da, pixka bat, esan duzun bezala, Sarrigurenekin, eta berriz ere hasieretara itzultzea, helburuari dagokionez, pixkat. Bai, hori da, hor ere, eta nabaritzen da, adibidez, kurtso hau, gure elkartearentzat izan dela ere, pixkat berritze kurtso bat ere, aldaketa politiko eman zenetik ere Nafarroan, Iruñean, ikusten genuen, eta izan da ere, sortzenentzat ere,
tengabeko evoluzio bat egon da, ez? 25 urte ere, gero igual alpatuko 25 urte betetzen duela ere sortzenek, baina hor egon garela, ez? Etengabeko evoluzio horretan, ez? Orduan horregatik ere ez genuen ikusten ere, ez? Lehen komentatu duena, ez? Bai uarteko jai eredu hori eukita hor mai gainean, ez? Arregurenen pixkate errepikatu genuen ere berdina, ikusten genuen, momentua, eta komentatu duan bezala ere, aldaketa politiko eman da, eta hezkuntza politikan ere, bere aldaketak eman direla eta nabaritu direla urten, ikusten genuen, ereduak ere bere ibilbidea izan du, baina badela garaia, ebaluazio moduko bat, edo esatea, etorkizuneko erronkak baditugu, hor ereduko komunitate, euskarazko irakaskuntzaren komunitatean, orduan, hau pizkat larumateko ere horren isla izango da, guazen ere komunitate hori harremantzea, trinkotzea ere, gehiago ere, baditugu, baditugu erronkak eta baditugu aukerak ere, orduan, ez dugu ikusten, urtero ere gauza berdinak errepikatzea, ikusten dugu ere, berezik ere, gure komunitate oso aldakorra delako, aurrak, gurasoak, kaso askotan ere, irakasleen aldetik ere, guk nahiko genuke, baina aldakorragoa dela ere, eskolaz eskolaren mugitzen dirako, beti aldarrikatzen dugu, pixkat, iraunkortasun gehiago ere beti hobe da, irakasleen aldetik hor eskoletan, baina bai, milaka guraso pasa dira, hor guraso elkarte, Iruñerriko guraso elkartetatik, milaka ikasle ere eskola horietatik, hogei edo 25 urte hauetan, orduan, noizean ere, etxeari begira gelditzea, eta begira, egotea, eta gure artean ezagutzea askotan ere, hor, esaten genuen, Arreguren, uarten ospatzen zirenean jaiak, ere, familia asko, elkartzen ziren, baina ez egon aukera ere, zen ere beste eredutako gurasoak joaten ziren ere, familiak joaten, eta ez euskaraz ikasten dutenak, edo beste zonaldetatik ere tortzen den, Nafarroatik, Euskal Herri osotik ere, baina, bagenukan, Iruñerrian gogo hori pizka bat ere, Iruñerriko, eskoletako jendea, hor, autobus geltokian elkartu garenak hoiek izango gara, eta ez igual ezagutzen gara gaztetik edo, eta zuzara, eta eskolan zaude, eta zakitzer, edo, irakasle naiz, edo aita, edo ama, edo, pizkat, bat izango da Maiur ikastolakoa, beste bat Ezkaba ikastetxekoa, edo beste bat mendialdeakoa, orduan, hor elkartzea, eta bintzat ezagutzea, eta elkar ezagutzea, azkenean. Guraso eta guraso elkarteen lan hori, kasu honetan oso garrantzitsua delako, ez da? Zer prestatu duzue larun baterako, ze ekimen? Nahiko zentziliko izango da, hor 10-etan hasiko gara, eta hor 10-etan zabalduko ditugu ateak, eta hor egongo dira, Iruñerriko ikastetxe bakoitzak prestatu du tailer bat, tailer desberdinak egongo dira, eskulanak egiteko, baina beste tailer bat ere, fotokol bat ere prestatu dute, eta hor mozorrotzeko aukera egongo da, eta marko bat, eta hor, bizkat saltxare, denetarik egiteko bai aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako aurrentzat, eta familientzat zen askotan, eskulanetan ere gurasoak ere sartzen dira, edo hori biliko dira saltxe horretan, ez? Gero ere, kurtsosoa daramagu Iruñerriko Laupagos ikastetxetan, orain esango ditut buruz, baina Patxi Larraintzarren, Bernat Etxeparen, Elorrin, eta orain baten bat eskapazen zait, austertzen zait, prestatu dituzte maskotak, hor ditugu, holako, hasi ginen erraldoien idei batekin, edo eskolako maskota prestatu, ez dakit zer, baina, egin dutena da, hor bai ikasle, irakasle eta gurasun artean, elkartu dira zenbait arratsaldetan, eta panpina handi bat egin dute, ez? Bakoitza bere, eskola, sanduzelaia eskola bere. Hor, bakoitza prestatu du nahi izan duena, hor, adibidez, Patxi Larraintzarrekoa, baute panpin bat, lartxi edo, marrazki bat, orduan hori 3 dimentsioetan egin dute, panpin handi bat, Elorrin ere, lore bat erabiltzen dute, eskolan, anagrama bezala, edo irudi bezala, eta hori ere sortu dute, maspumarekin, eta gero aurrak dira, mozorratzen dira, eta dira, ostoak, lore hori horren ozta, orduan, maskota panpinoiek ere egongo dira hor, joango dira hor 10 terditan, edo egingo da lako kale jira bat, kasu honetan autobus geltokiaren barrutik egin beharko dugu. Eta, hor, eta maskota panpinoiek jarriko ditugu ikusgai. Gero ere, otsaia martxoan bitartean, egin genuen argazki olimpiada bat, hor pizka zabaldu genuen, emailen bidez, gure bazkidei,
beraien eskolak edo beraien komunitatea irudikatzeko argazkiak egitera, gonbidepan bat, bidali genuen. Argazki horiek jaso ditugu, inprimatu ditugula formatu handi hor txukun batean, eta horiek ere argazki olimpiada horretan jaso ditugunera argazkiak, hor jarriko ditugu, jaso ditugu bai Nafarroa osotik, orduan, polita izango da ere, bakoitzak ere, uste dut, 50 piko argazki edo inprimatu ditugu, jendeak ikusteko, eta polita izango da, zen, bai daude, adibidez, Larraintzarko eskolatik bidali dizkigut argazkiak, baina baita ere Iruñerriko ere, Larraintzar eskola txikia da, baina, ere, Iruñerriko eskola hundikin konparatuak, badago desoreka. Orduan, bakoitzak nola ikusten duen bere eskola, orduan daude, sakanatik ere bidali dizkigut argazkiak, orduan, argazki olimpiadaren argazkiak egongo dira hor. Txupinazoa botako dugu, 11etan, gero ere 11etan hasiko dira, urte osoan zehar Euskaraz Mintza programa daukagu eskoletan, eta Euskaraz Mintzan lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleekin herri kirolak egiten da. Orduan, herri kirolra, froga kombinatuaren finala edo, azken saio egiten da, beti, lehen Sarriguren uharten egiten zen, orduan ere hor ospatuko dugu autobus geltoki zaharrean. 12etan dantza kolektibo bat egingo dugu, dantza kolektibo edo flash mob edo ez dakit hor, holako izenak ere dutena, baina hor YouTubeen ere badago, hori jarri dugu adibide bat, Euskaraz bizi nahi dut, Nebeltzaren kantare erabili dugu, ez da oso, erabili dugu hori ere berezikia jende asko dakielako ere, ordan, zen momentu bat ere hori bilatzen genuen konplizitate hori, hor, bai ikasleak, baina gurasoak eta irakasleak ere ekintza komun batean denak jartzea, posiblea da, eskola inklusibo edo, denok parte hartzen dugun eskola horretan ere, zulako ekintza beti dira politak, eta sortzeko giro hori, hori izango dugu aukera. Eta ezakit oso ongi dantzatzen. Anda, mesedez, bihotzarekin, gogoarekin, eta zudokazun poderioarekin, favorez, nahi duzune laguntza? Bai! Pitxi, nahi duzune laguntza? Bion artean, bale? Baina poderosak, atope, bale? Atope power, venga! Mira zer guapa, atope, venga, bale, zuke zaidazu zesaten duen kanta. Oiane, importantea da sinistea, bale? Ba. Gauetan egin euskaraz bizireko, dakatza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizireko batzen goizi, ez da espamiren naia da baizi. Etxean kalean, lanean lagun artean, bide batean, eta oean satzean. Egin ginen, bizitzak jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan, batekin genuen, elkar maite genuela erakustearen. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Gau eta egun euskaraz bizi nahi du, gauza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi du gozen gozik, eta ekbatiren naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendirai batean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan, batekin genuen, elkar maite genuela erakustearen. Eta, ordu batetan, ja azken ekitaldia, bai giroa jarraituko duela ordu bat erdi, ordu biak arte, puzgarriekin eta tailerrekin ez da, baina ordu batetan eskertza ekitaldi txiki bat egingo dugu,
aipatu duguna, alde batetik, bai sortzenen barruan, 25 urte hauetan lanean ibili den jendeari, baina baita ere egunerokoan guraso elkartetan eta sortzenko bazkideen irakasle horiei ere eskerrak ematea, askotan 25 urte hauetan lan asko egin da, momentu onak pasa ditugu, momentu txarrak ere pasa dituzte ere, baina, horrelako momentikoak ere merezi dutela, esatea, merezi izan du, hemen gaudere zuei esker, eskerrik asko egin duzuen lanerengatik eta sortzen izateagatik. Paritxo bat emango diegu, eta hor, pixka bat ere, emoziorako ere da tartea ere, ez? Orduan hori izango da pixkat egitaragua, gero ere, esatea, leku aldaketarekin, derrigorrezko, batxiller, DBH-ko ikaslekin egiteko olimpiada bat genukan prestatua, hori gotorlekuan egin alizateko, baina orain leku aldaketarekin hori bertan bera gelditzen da, baina, saiatuko dugu beste momentu batean, ez? Ero aparte, taloak egongo dira, garriak eta horrentzako ere beste jolasak egongo dira, eta ziurrenik ere, ari dira prestatzen, beste jarriko du konsumorako barra bat, baina, produktu ekologikoekin, eta limoizukuak, eta granizadoak, eta tostadak ere jateko, baina, beste konsumo mota bat ere bultzatzeko. Sustatzeko, ez da? Eta hori izango da pizka bat. Oso ongi polita, ez da? Egitarau potorra, egun polita. Bai, hola ikusita ez, lehenengo planuan, nahiko, etxekoa, familiarra, ez, baina, beste jaiekin konparatua, ez dauka zer ikusirik, askoz, egitarau xumeagoa, ez, baina, gu bintzat nabarmentzen duguna da, ostia, hor, kriston parte hartzea egon dela, komentatu duguna, maskota horiek egin alizateko, eskoletan ibili dira, eta ibili dira egun desente ere hori egiteko, argazki olimpiada hori egiteko, jendeak ibili dira ere argazkiak egiten, edo tailerretan ere, tailerrak prestatzeko ere, izan dugu gure lana, atzetik, bai. Guraso elkarten atzetik, esak izer, orduan, badiruli, badagola lana atzetik, baina badagola lan ere, gero bere emaitzak ematen dituela, ez du ematen, montatzen duzunean karpa bat, kontzertu bat, ezak izen bat batioekin, hori beste emaitza bat ematen du, baina hori bi pertsonen artean egiten da, baina larun batekoa, da asko xumeagoa, baina jende gehiago parte hartu du, orduan, hori da, hori da pixkat, definitzen duena. Eta hilaren 22an, uste dut esan dugula, ez da, jai nazionala ospatuko da, Hernanin, aipatu zulen, eskatu zutela, nola bat ere, ez, lekukoa. Bai, hori da, Hernanira, Hernanira ematen dugu salto, kasu honetan, hor aukeratu, hor ere, jai eredu ez da izango, ez du zer ikusirik izango ez sarriguren ez uartearekin, askoz jai txikiagoa izango da ere, egitarau murritzagoa, baina oso kontzentratua ere eta oso bideratua, pizka bat ere, lehen komentatu dugun, ereduak edo euskarazko irakaskuntzak behar duen barne begirada edo barne hausnarketa horrekin lotuta egongo dira gune desberdinak, bata hori, euskal kurrikulumari dedikatua, bestea eskidetza eta eskola inklusiboaren ingurukoa, beste bat hor gaztei begira ere, bertako Hernani eta Hernani inguruko hor gazteek antolatua ere, olimpiadak hor bai egongo direla, eta nolako jolasak eta bar, baina hor, pizka bat ere, gune bakoitzan ere, bultzatzeko ere parte hartze hori, kurtso osoan zehar egon dira ere inguruak egiten, orain buruzaren ez, baina Ibarren ospatu zuten inguru bat, hizkuntza trataren inguruan, euskarazko irakaskuntzan ematen den, beste kanpoko hizkuntzen trataren inguruan, Donostien ospatu zuten beste bat, sindikatuekin, nola irudikatzen dugun, etorkizuneko eskola publiko berri hori, askotan aipatzen dugun eskola publiko berria, badela ere garaia, dara megula 25 urte ere, eta zenbait zentrotan ari dira, marrasten erori, baina badela ere momentu ere pizkat gehiago gauzatzeko. Eta azkena, gehiago hori Hernanin egin zuten, orain dela 3 aste horrela izan zen, eskola parte hartzearen inguruan ere. Egon dela, tarteare kurtsosoan, eta hor, inguru horien bidez ere, jaiari emateko, eman nahi genuen beste kutsu hori. Orduan, 22an hor, Hernani, esan dudan bezala, gune desberdinak egongo dira, izango da ere, formatoa bai, eskolarria, biharko herria, hor, pizka bat,
lelo hori eman diogu, eskolarria, ez? Esaten gu harria eta harriekin, eta bueno, baude hor bideo batzuk ere, hor abestearekin, Laiotz taldeko taldeak egin du abestia, eta bueno, pizkat harriekin jolasten da, pizkat, irudikatzeko ere eskola horretan harri ezberdinak beharko direla, ez? Eta bueno, hori bai ertzetara joaten garenean hori ikusten ditugu, ez? Harriak mota askotakoak daude, ez? Pertsonak bezala, ez? Eta harri horiek, ez? Pertsona horiek ere, mota ezberdinetako pertsona horiek osatzen dute, ez? Osatzen dituzte gure eskolak, ez? Orduan, apizkat hori da, ez? Alde batetik, ez? Guk nahi ditugun eskolak, ez? Pertsonei zentratuko eskola horiek, azken finean gure elkartearen, ez? Gure elkarteare horren islada izan behar du, ez? Elkartean ere, hor pertsonei dedikatutako elkarte bat izan behar dela, ez? Hor eta herri desberdin horien bidez ere eraikitako elkartea eta eskola ere, ez? Orduan, Hernani, ez? Hernaniko jai ere horrekin bizka bat, ez? Eskola herria horrekin. Aldi berean, 25. urteurrena ospatzen duzu, ezta? Bai, hori da, bai, 25. urteurrena. Ari gara ere, bai, hor barne begira da horretan, alde batetik, ez? Gaur egungo bazkideekin, ez? Gaur egun sortzen elkartea osatzen dutenekin, baina ari gara, ez? Akigu noiz bukatuko dugun, baina ez dugu inoiz galdu, ez? Hor harremana betidanik, ez? Hasiera-hasieratik elkartean egon direnekin, ez? Baina bai hilabete hauetan saiatu dugu ere harremana gehiago ere estutzen, eta ari dira zenbait, laupa bostola, ez? Sortzeneko koordinatzaile referentzialak hartu ditugu. Eta ari gara, ez? Pizkat beraien bidez, elkarrizketa batzuk ari dira egiten, pizkat ez barne begirada horretan ere, ez, elkarteari begira, ez, osatzen ere pizkat 25 urte hauetan, ez, sortzen elkarteak egin duen ibilbidea, orduan, ez dakigu, ez, bideo bat izango den, edo nola aurkeztuko dugu, baina, bai ditugula asmoa ere, zehoz ere, ez, kalera begira edo bazkidei begira irudikatzeko, ez, zen askotan galtzen dugu referentzia hori, esaten dugu, ez, hemen gaude ditugun, ez, arazoak, edo orain, ez, pasain urtean, ez, gereukan, ez, Iribaz, ez, horrekin ere gonden superzentratuak, orain aldaketa ematen da, ez dakit zer, baina galtzen dugu, ez, orain dela 25 urte, nola zeuden, orain dela 20 urte, edo izan dugu aukera orain, ez, orain dela hilabete bat, Tafalla, Kaparroso eta Lodosako, ez, eskola publikoetan nola eredua zabalduko da, bertako familiekin ari gara, eta hor ikusten duzu, ez, sensazioak alde batetik, beldurra daude, emozioa dago ere, zen gauza berri baten aurrean, ez, aurkitzen dira, aurrak, ez, beraien aurren etorkizuna dago hor, eta gero, hori hitz egiten duzu, ez, orain dela 20 urte San Franciscoko eskolan, ez, eredua zabaltzea lortu zuten gurasoekin, eta emozio berdina da, ez, baina orain dela 20 urte bizitakoa, ez, orduan, esaten duzu gai, emozio horiek, arrisku horiek, beldur horiek, ez, postasun horiek ere, ja beste batzuk bizi izan dute, ez, orduan, marea guzti hori ere, gogoratzea berriro, ez, ekartzera ere 2016 urtea, polita dela eta beharrezkoa. Bakoitzak baduelako bere goera, ez, oso ezberdina. Eta familia puntu horrek ere laguntzen du. Bai, gehien bat ere esperientzia dago esperientzia bat hor ere, ez, eta esaten dugunean, plantatzen dugunean ereduak baduela garrantzia, ez, eta ereduan, ez, gure esperientzia horrek demostratzen duela ere, ez, gure ikasleak edo hor dauden lanean ari diren irakasleak badutela esperientzia eta badutela garrantzi hori da urte hauetan demostratu delako, eta jaisten garenean Tafallara, Kaparrosora, Lodosara, ez, eskertzera, ez, gurasoiei, ez dugu esaten besterik gabe eskerrik asko ezagutu garelako eta oso jatorra zarelako, baizik eta badakigu, egin duzun autua, ez, zure aurra ereduan matrikulatzearekin batera, ari duzula eskaintzen zure aurrari, elkarbizitzerako eredu bat ere, ez, esaten dugu orain hainbeste hitz egiten dela, elkarbizitza eta ereduak konpartitu behar direla hor eskoletan, eta esaten dugu, konpartitu beharko dira beti maila berean baldin badago ere desoreka bat, eta euskarak ez badu lortzen beste hizkuntzekin batera, beste hizkuntzen parean jartzea, orduan agian desoreka bat eman beharko da, eta ereduak edo kasu honetan euskarazko irakaskuntzak bere, ez,
Sarreguren kasua egon da hor mahai gainean, edo noainen ere, ez? Guk aldarrikatzen dugu elkarri bizitza bat, hor azken finean eskola horietan euskararentzat ez zegoen espazio proporik, ez zegoen arnaz biderik, ez? Hor eskola horietan behar du bere eskola propioa, bere eremu propioa, ez? Orduan, esaten dugu ere, ez? Hor ereduak behar du, ez? Behar dituen baliabide horiek, behar ditu, osea, ez da eskatzen dugunaren besterik gabe, ez? Aldarrikapen horietan ere, ibili garela. Pixkat honen arira, eta aldi berean ez, baina gaur egun hauetan oso polemikoa izaten ari den gaia aipatuko dizut ere, euskarazko haurreskolen afera. Ze iritzi duzue honen inguruan, zer uste duzue gertatuko dela? Hain zaila, baina aldi berean ezakit zaila den edo ezakit zer gertatzen ari den. Gu espero dugu, Iruñeko udalak, ez? Alde batetik, Iruñeko udalak hartutako erabakia bere garaian babestu genuelako, ez? Esan genuen hori zela bidea, ez? Orduan espero dugu ere, datorren urtean, printzipioz, euskeraz hasi bat ziren lau haurreskola horiek astea, ez? Berezik ere, zeren justo epai horren erabakia heldu zen egun berean ere argitaratu ziren onartutakoen, ez? Zerrendak, haurreskoletan onartutakoen zerrendak. Orduan hor, 1000 eta piko familien erabakiak hor daude, ez? Eta hor, itxaron zerrendak, ez? Daude ere, euskarazko lau haurreskola horietan ere, jendea gelditu da kanpoan ere, orduan, hor benetan irudikatu da, eta demostratu da ere, bere garaian Iruñerri ikuskalgintza eta sortzenek hor parte hartzen duenez ere, hor egin genuen lan hori ere, ez, jarri ginen ateetan, aurten ere egin dugun bezala, ez, eta jaso genuen gurasoien nahia, ez, eta hor bagenekien, ez, ze eskaera zegoen, ez, orduan, Iruñeko udalak eskaintza handitu du, ez, 2 haurreskolatik 4 pasatu da, ez, goratu hor 17 haurreskola dela Iruñerria osoan, 14 udalekoak, 3 Nafarroko gobernukoak, eta hori, 17tik 4 soilik daude euskeraz, ez, orduan, eta esan dugun, ez, eskaintza horrek oraindik ez du asetzen, ez, eskaera osoa, ez, orduan, orain, ez, epai honen erabaki, ez, ekainare, esaten dute ekainan, ez, pizka bat ere, ez, erabakiz irmoare plazaratu dela, ez, baina, momentuz, egin duena izan da ere, familien artean ezin egon ere, sortu familiak eta ezitzaileen artean ere, ez? Bertan bera edo ez, paralizatu du, gelditu du prozesua, justo, ez, zerrendak argitaratu diren egunean izan dela nahiko ere, ezakigu kasualitatea, baina ere ez dakigu ere epai horrek ere kontutan hartzen duen, ez? Otsailaren bukaeran, ez? Karo, prozesu bat dago hor, ez? Eta, Iruñeko udalak hartzen dituenen erabakiak beti ere gogoratu behar dugu, ez? Iruñeko jendarteak eskatuak, Iruñerri ikuskalgintzak eskatuak ere, ez? Hor eskaera bat zegoen, gurasoen eskaera bat. Horan, hor matrikulazio kanpaina bat jartzen da martxan, hor 2 aste egon ziren gurasoak ere, ez? Hor erraldoien txokora horara joaten, matrikulak egiten, ezak zer, gero enkaje egin behar da, ez? Ze plazak daude eskola bakoitzan dauden taldeetan, dauden utxuneak, ez? Claro, orduan hor enkajatu behar dituz, hor prozesu handi bat egon da, justo hori, pasan astean ja, argitaratzen dira, hori prozesu hori mosterakoan, claro, usten duzu, ez? Familia horien, ez, etorkizuna airean, ez? Ez dakizu ere, abuztuaren erdialdean hasten dira haurreskolen, ez? Lehenengo egunak hor izaten dira, moldaldiak, egokitzapenak. Orduan, ari gara, hori, hemendik 2 hilabetetara, haurreskola horiek martxan egon beharko ziren. Orduan, epaile batek mosten badu guzti hori, labur biltzen, guk espero duguna da, ez, abuztuaren erdialdean, 4 eskola horiek, ez, martxan eta euskeraz egotea, ez. Eta hemendik aurrera, ere egun hauetan ari gara esaten, ez. Iruñeko udan ere aldaketa politiko mantzen, Nafarroko gobernuan ere, ez, orduan aldaketa horrek olako erabakietan ikusten da ere, ez, hor, pizkat, ez, lehen zeuden eskaera horiek ere jasotzen ari gara, baina ez bakarrik euskarazko, ez, euskaldunok, ez, beste arloetan ere, ez, Nafarroko hezkuntza departamentoan ere olako egoerak bizi izan ditugu ere, ez, baina ez bakarrik, ereduari begira, baizik eta, azpiegituren inguruan hitz egiten dugunean, edo irakasleen egonkortasunen inguruan hitz egiten dugunean, zen, bai, nola deitzen den, 0-3 ziklo hori, baina baita ere 3-12 edo 3-16 barkatu, ez? Hezkuntza ziklo guztiak
nahiko, azken 30 urtetan, ez dakigu abandonatuak deitu, edo, bai, egon dira, bai, inungo utzitak, ez? Oso baliabide gutxi eskaini zaizkie, ez? Hori garatzeko, ez? Azpiegituren inguruan, edo baita ere, eta baita, eta ja sartzen badu ere euskarazko irakaskuntzarena, utzita baina gehiago ere horren kontrako politika bat egon da, ez? Orduan, haize berriak sartzen direnean, ez? Gora berriak edo esaten dugunen, edo odei beltzak desagertzen direnean, eta hasten garenean eguzki hori sentitzen, berriro, ez? Olako erabaki politiko baten bidez, ez? Berriro, ez? Olako zaplastekoa jasotzea, ez dakit pereza edo esaten duzu, nekagarria delako. Zen ja, ez, garaioi atzean utzitak genituen, ez, orduan, Denaen honekin lotuta, eta aprobetxatuko dut ere zen, hor sortzen kontseiluko bazkidea da, eta horren gogoratzeko, ez, ekainaren lauan, ja, orain dela hilabete bat, deitu, ekainaren lauerako manifestazio bat, eman bide euskarari, zeren, horre pizka bat, egun hauetan, bai, haurreskolen aferarekin, edo euskarazko telebista bat ere, mugak jartzen diotenean ere, hori ikusten da, aldaketa politiko ematen da, badirudi, euskarak, posible izango dela arnaz hartzean Nafarroan, baina, bai, erregimenaren azken koletazoak ote diren, edo ez dakigu zer den, baina, badirudi oraindik, bide hori jorratzeko gure estopeak izango ditugula, Horan pizkat aldarrikatzeko, euskarak bidea behar duela, eskubidea dugula, euskaldunok, eta euskaldunak ez direnak ere, guk ere, sortzenen errealitatean hor mugitzen gara, familia askotan ere, gurasoak ez dira euskaldunak, edo gurasoietatik igual bat euskaraz badaki, edo guraso, edo batzuk apuntatzen dira, aurra matrikulatzen dutenean deredua, eta matrikulatzen dira euskaltegi batean euskaraz. Horako errealitateak ezagutzen ditugu, orduan, autoiek ere babestu behar dira, eta bide hori ere babestu behar da, euskarak beharrezkoa duen normalizazioerako bide hori babestu behar da, Horren hori pixkat aldarrikatzeko, ekainaren lauan manifestazio bat deitzen dugu, kontseiluak deitzen dugu, sortzeneko parte hartzen duelako ere kontseilua hor aipatzen dut, eta da hori, justo azken eraso edo, azken gertaera hauek izan ditugu mahai gainean, baina espero dugu, hemendik aurrera ere askoz positiboagoa ibiltzea, honek, azken gertara hauek gogorazten dizkigu ere, nondik etortzen garen ere, ja badirudi, baina, pasain urtean izan zen, gendenean ere, dereoden kontrako mehatxuak, edo euskara ezin zela ere zabaldu zonal diskriminatuan, ezakize, honako saltxetan, beti kontra, beti ezko, orduan, bai, orain, baiezkoari begira ere jartzen gara, etorkizunari begira, baina, espero dugu, azkenak izatea, azken eraso edo, azken koletazo hauek, bai. Ekainaren lauko topaketa horretan, badakigu nondik aterako den, zer ordutan? Golen zinemetatik, 5 erditan. 5 erditan. Eta hor hori, kontseiluan, euskaltzaleak eta euskarazko eragile guztiak elkartzen gara hor, hor amplio, orduan, bai. Ikusten dugu hor polita izango dela, hor elkartzea bereziki aldarrikatzeko, esan dudan, aldaketa politikoa ematen denean, aldarrikatzeko Nafarroan behintzat aldaketa politiko horrek euskaraz hitz egin behar duela, eta hori ematen da, parlamentuan ere hori aldaketa hori nabaritzen da, euskaraz geroz eta gehiago erabiltzen da, orduan, erabilera hori, eta eskubide, bermatze hori ere beste arloetara zabaltzeko garaia dela, komunikabideen arloan, hezkuntza arloan, administrazioan, edo hizkuntz paisaian, edo, horretarako bidea, leloak esaten duen bezala, bide bat eman behar dela, euskarari. Oso ongi, mila esker, Sergio, gurekin egoteagatik, badakigulako ere oso lanpetua ibiliko zarela, egun hauetan. Beraz, larun batean, birgogoratuko dugu, ezta, autobus geltoki zaharrean, azkenean, aldatu delako tokia, goizeko 10:00 hasiko dela ekitaldia. Mila esker, eta ongi joan dadila, beste bat arte. Mila esker. Eta zuei ere eskerrik asko zuen arretagatik, eta orain eguraldiaren iragarpena. Lactuyogurta. Lactuyogurta. Lactuyogurta.
Ekoizpen integratuko jogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako jogurta, elez idazten da. Laktu jogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere.